Indonesiako hizkuntza. Indonesiar hizkuntza Indonesiako hizkuntza nazionala eta ofiziala da. Eskoletan irakasten den komunikazio hizkuntza ofiziala da, eta komunikabide elektroniko eta digitaletan erabiltzen da. Indonesia munduko herrialde eleaniztunenetako bat da, batez ere hirueleduna. Indonesiar gehienek beren eskualdeko edo etniako hizkuntzak ere hitz egiten dituzte. Gehien hitz egiten direnak jabera eta sundanera dira. Bi eskualdeko hizkuntza hauek eragin handia izan dute Indonesiako hizkuntzan bertan. Indonesiar hizkuntzak hiztun kopuru handia du herrialde osoan. Atzerrian bizi den diasporarekin batera, indonesiar hizkuntza mundu osoan gehien hitz egiten den hizkuntzetako bat da. Bere garrantzi nazionalaz gain, indonesiar hizkuntza beste herrialde batzuetan ere hizkuntza ofizial gisa aitortzen da, hala nola Timor Hasten. Indonesiar hizkuntza ofizialki irakasten eta erabiltzen da mundu osoko eskoletan, unibertsitateetan eta erakundeetan, batez ere Australian, Herbehereetan, Japonian, Hego Korean, Timor Orientalen, Vietnamen, Estatu Batuetan, Erresuma Batuan eta beste batzuetan. Indonesiako hizkuntzaren. Indonesiak lotura luzeak ditu Europako nazioekin, batez ere garai kolonialetik. Indonesiako hizkuntzaren hiztegiaren zati bat hainbat Europako hizkuntzatan xurgatu da, batez ere nederlanderaz eta ingelesez. Indonesiako hizkuntzak berak Europako hizkuntzetatik eratorritako mailegu asko ditu, batez ere nederlanderaz, portugesez, gaztelaniaz eta ingelesez. Indonesiar hizkuntzak sanskritotik, txineratik eta arabieratik eratorritako mailegu hitzak ere baditu. Mailegu hitz hauek indonesiar hizkuntzaren parte bihurtu dira, merkataritza eta jarduera erlijiosoen eraginpean. Eragin hori antzinatik iraun du Indonesiako artxipelagoan. Indonesiako hizkuntza estandarraren oinarri hau Malai da. Denborarekin hizkuntza honek aldaketak izan ditu administrazio kolonialean lan hizkuntza gisa. Erabili izanagatik eta isa mendearen hasieratik hainbat estandarizazio prozesutan izandako erabileragatik. Indonesiako hizkuntza izena bat 9/8 urriaren 2 gazteen promesa aldarrikatu zenean hasi zen. Horrela, hizkuntza imperialismoaren inpresioa saihesteko egin zen. Malai izena erabiltzen jarraituz gero. Prozesu honek gaur egungo indonesiera Riau Ene eta Malaisiar penintsulan hitz egiten diren. Malaisiar aldaeretatik bereizi zuen. Gaur egun arte indonesiera hizkuntza bizirik dago, etengabe hitz berriak sortzen dituena. Bai sorreraren bidez, bai eskualdeko eta atzerriko hizkuntzen xurgapenaren bidez. Hala ere, indonesiarren 9 baino gehiago ulertu eta hitz egiten duten arren. Indonesiera ez da hiztun gehienen ama hizkuntza. Indonesiar gehienek Indonesiako 7-8 hizkuntzetako bat hitz egiten dute ama hizkuntza gisa. Indonesiera terminoa egoera formaletan erabiltzen den forma estandarrarekin lotzen da. Gehienetan.
Hizkuntza estandar aldaera hau eguneroko komunikazioan erabiltzen diren malaisiar formen ahaidetasun diglosikoa du. Horrek esan nahi du indonesierazko hiztunek askotan aldaera kolokiala erabiltzen dutela edo beste malaisiar dialektoekin edo beren ama hizkuntzarekin nahasten dutela. Gaur egun, indonesiera asko erabiltzen da unibertsitateetan, komunikabideetan, literaturan, korrespondentzia ofizialean eta beste hainbat foro publikotan, beraz. Esan daiteke indonesiera hizkuntza indonesieraz hitz egiten duten herritar guztiek erabiltzen dutela. Indonesiako hizkuntzaren fonologia eta gramatika nahiko errazak direla uste da. Ikerlari batzuen arabera, oinarrizko komunikaziorako ezinbestekoak diren oinarriak aste gutxitan ikas daitezke. Gogorarazten dizuet kanal hau babestea atsegin dut, partekatu, iruzkina. Arpidetu botoian klik eginez eta jakinarazpenen ikonoan klik eginez kanal honetako azken informazioa jaso ahal izateko. Eskerrik asko bideo hau ikusteagatik. Hurrengo bideoan ikusiko zaituztet.